Ahotsak.comeko Asier Sarasua, Bertsozale elkarteko Ander Lipuz, Andoni Egaña eta Ainhoa Agirre Azaldegi, eta ahozko hizkuntzan aditua den Euskal Herriko Unibertsitateko Itziar Iriazabal besteak beste. Horiek izan ziren joan den astean Mintzola Fundazioaren aurkezpen ekitaldian parte hartu zutenetako batzuk, goizean baina ordezkari politikoen eta erakundeetakoen txanda izan zen. Mintzolaz Euskarazko ahozkotasunaren esparruan ikerketa, erreferentzia eta edapen zentro bat izateko sortu da Mintzola Fundazioa. Ahozko hizkuntzaren eta komunikazioaren esparruko eragileek inguraturik fundazioak aurkezpen ofiziala egin zuen joan den astean Bilabonan. Andres Urrutia, Euskaltzain buruak. Berriki, Euskaltzaindiaren 80. urteuneko ospakizunearen barruan esan duen bezala, Euskararen etorkizuna ahozko komunikazio gaitasunaren esparruan irabazi behar digu. Eta Gipuzkoko Foru Aldundia lankide, bidaide eta sostengu emaile izango da Mintzola Fundazioarentzat. Maria Jesus Aranburuk gaineratu zuen Euskararen erabilera soziala garatzeko eta indartzeko mintzolak egin ditzakeen ekarpenak bere biziko garrantzia izango duela Euskarak 21. mendean egingo duen bidean. Bezalaxe gure artean, Mintzola Fundazioaren lehendakari eta Kultura eta Euskara Departamentu. Bilabonan dagoen eta Euskal Herriko Bertsozale elkartearen eta Xenpelar dokumentazio zentroaren egoitza den Subijana etxea izango da mintzolaren proiektuak garatuko diren egoitza. Ahozko kultura eta komunikazioan euskaldunok eta gipuzkoarrok bereziki nazioarteko eredu bihurtu gara, nire ustez. Gure altxorra babestu egin dugu, beste herriek ahozko kulturekin harremanetan jarri ditugu, eta belaunaldi berrientzako bizia eta erakargarria egin dugu ahal izan dugun neurria maitzet gure hizkuntza. Badarama urte bete inguru martxan mintzolak hasieratik Gipuzkoako Foru Aldundia, Bilabonako Udala, Euskal Herriko Bertsozale elkartea eta Euskal Herriko Unibertsitatea dira proiektuko sustatzaileak. Eta urtengo martxoaren 26an kutxa batu zitzaion proiektuari. Eusko Jaurlaritzak berriz, berriki azaldu du, fundazioaren kide izateko nahia eta babesle izango da. Gure baserri eta etxeetan, Euskal Herriko herrietan, euskeraz egiten jarraitu izan ez balitz, ez ginen gaur, behar bada edo seguruenik hemen egongo. Hitz egiteak, hitzak salbatu zuen euskera, eta hitz egiteak, hitzak salbatuko du, edo ez da etorkizunean izango artxibo eta museoetan baino. Bertsozaleen elkartea da fundazioaren bultzatzaile nagusia. Ezin aipatu gabe utzi fundazioaren oinarriak eta norabidea definitzerakoan Joxerra Garziak eta Arantxa Mariskalek egindako lana. Hor dago Bertsozale elkartea, Bertsozale elkarteak egitura bat dauka, baditu ideiak, baditu asmoak, ahozkotasunean aurrera lan egiteko. Orduan bada elementu oso garrantzitsu bat, mintzolaren bizian, aurrera egin ezagun elkarrekin. Hau Subijana etxea da, Mintzola Fundazioaren egoitza, Bilabonan dago, eta Bilabona bera Gipuzkoan dago. Eta bere nahi nagusia, Mintzola Fundazioaren nahi nagusia da euskararen ahozkotasunaren lantegia izatea. Euskara zerbaitek salbatu badu hori dudarik gabe, ahozkotasuna eta euskararen eta tradizioaren transmisioa izan dira. Hala ere eta aurrera pausuak eman diren arren, euskarazko ahozkotasunari lotuta, hutsuneak nabarmenak dira oraindik. Edonor pentsatzen hasiko bagina, eskolan, zenbat aldiz jarri gaituzten jendaurrean, ez? Eta zenbat landu izan dugun ahozkoa, eta zein gaizki pasatzen dugun askotan ahoz komunikatzeko garaian, ez? Edo ze zailtasun izaten ditugun lagun artean zerbait gozo edo umoretsu edo ezti kontatzeko, ez? Hori pentsatze hutsa nahikoa da, esateko baitugula hutsuneak euskaraz komunikatzeko edo zein egoeretan. Baldin eta konparatzen baldin bezu berriz, gu baino asko zaharragoa dian euskaldunak,
beste hamarkada batzutakoak, beste egoera bat bizi izan dutenak, beste realitate bat, nun eta oroa denbora guztian ahoz komunikatu izan dian, ahozko transmisio izan duten, haiengandik alderatuta gutxienez, guk baditugu hutsuneak. Ta aipagarri egin zait neri, transkripzioen itzala, ikusi baitet errepikatuz, hizketan ari gerala, hitzak behin ta berriz esaten dira, natural kutsuz bezala, gaur ikasi dut potoa ere, ahozkotasuna dala. Testuinguru formalak eta informalak aintzat hartu nahi ditugu, ahoz egoera formaletan komunikatzen gera, zaineteke gure lanean, edo eskolak ematen, edo telebistaren aurrean, edo irratsaioren baten, edo hau da, testuinguru formalak baditugu, eta informalak eba izta, lagun artean gabiltza, edo beste izaera bateko gutunak idatzi nahi ditugu laguna dialako, edo oso ezagunak, edo gertutasuna sentitzen dugulako. Hor, desberdin komunikatzen gea testuinguruen arabera, esparru horiek nahi ditugu aintzakotzat hartu, horiek aztertu, eta horiek hobetu daitezen, aberastu daitezen proposamen berriek egin. Eta testuinguru formalak zein informalak garatzen diren esparruak ere izango dira aktuazio eremu hala nola, komunikabideak, eskola, kalea, kantagintza, kontalaritza, transmisioaren esparrua eta abar. Lehentasuna daukana da, etxe hau gizartearen gana hurbildu nahi dugu. Hori da gai garrantzitsuenetako bat. Orduan, etxe honek izango ditu gune publiko batzuk zuzenen, edo zen ikertzaileek, interesdunek, irakasleek, gaiaren gainean zerbait landu nahi duen horrek, aukera izan dezan, hemen, bere esperimentazioak egiteko, bere irakurketak egiteko, bere azterketak egiteko, azken batean, ahozkoaren gainean daukagun guztia berak manipulatu, gogoeta egin horren gainean, aztertu eta zerbait sortu dezan. Bide horretan ikastaroak, jardunaldiak, mintegiak eta abar egitea da asmoa.